1975ean, herritarrek ia ezin izan zuten jazz doinuez gozatu, debeku bat zela eta. Hain zuzen ere, urte horretan, Tomas Hernandez Mendizabali eskatu zioten Jasaldiko Trinitate plazako gertokirako dekoratua egiteko. Horrela, 10. edizio horretarako, bateria handi bat eta musikari bat makilak gore gota agertzen zen maketa bat egin zuen. Entitate turistikoak esan zion figuratibo egia zela maketa, eta abstraktuago egiteko. Aldaketa batzuk egin ostean, baiezkoa eman zioten, eta Arotzari egurrezko dekoratua egiteko eskatu zion. Ordea, mailua eta egitaiak kendu behar zituela esan zioten Hernandezi. Bestela, arratsalde horretan, ez zutela jasaldia inauguratuko. Hernandezek ez zuen bertan mailurik eta egitairik ikusten, eta ezer ezkentzea erabaki zuen. Azkenean, poliziak agertu eta atxilotua eraman zuten. Gobernadore zibilak dekretu bat sinatu zuen, eta horren bidez, artistari 100.000 pezetako isuna jarri zion, alderdi komunistaren simbolo haiek jazaldian erakusteagatik. Hernandezek errekursoa jarri zuen, baina ez zioten onartu, eta isuna ordaindu behar izan zuen. Gaiari buruz, gehiago jakin nahi baduzu, egin atzera begira.